Eta ez diazu kontatuko zer gertatu den Osabarekin? Ez. Abel, edo zer egin behar dugu laguntzeko. Egia aurkitzea da, egin dezakegun gauzarik onena. Agian badakizu non dagoen. Nik ez diote zer egin, Nedari, Ez diote zer egin. Nekane, txusek esan... Ui, barkatu. Autoari gurpila zulatutola etortzeaiz, Askoz gehiago balio dut eta... Zer egiten duzuen? Bihar goizean iritzi behar zenuen, ez? Ezin nuen itxaron. Zer gertatu da? Aingeru atxilotzeko frogatitu Andonik. Eta badakizu zaudela guztiaren atzean. Aingeruri segikari dira, zure gana iristeko. Nola ez didaztu lehenago abisatu? Enekilako, Andonik ez ditez ere esan orain arte. Zer egingo duzu? Zer egin behar dugun? Esan daiko duzu, ezta? Elkarrekin gaude honetan, Claudia. Onerako eta txarrerako. Badakit, baina Andoni hiltzea, ez da irten bidea. Arazoei aurre egin behar zaie. Egun oso ba. Kaixo, Lukas. Ze behar zenuen atzo gelara sartu zinenean? Gaur 11etan bilera daukagula esan nahi nizun. Eta zu ere egotea nahi dudana. Ondo da, bono orduan. Gozaldu gabe? Jango du zerbait gero. Nahazu zerbait prestatzea bilerarako? Ez, ez da berazkoa. Perfecto. Ez daude, Lukas. Bat gauekoaz hitz egin nahi dizut. Zer? Harremana daukazu Jonarekin. Engusua gara? Serio hori naiz, Lukas. Liatuta gaude jakin nahi baduzu egon lasai. Ez da zer gertatu gure artean. Ba niri baietz iruditu zitzaidan. Bagaizku lertu zenuen. Jon eta ni atzo elkarri penak kontatzen aritu ginen. Besterik ez. Joder, Osaba, zergatik pentsatu behar duzue beti okerrena. Kaixo, Maite. Opa, German? Zer, aurrezkiak kontrolatzen? Ez, lapurreta bindut bankuan, baina ez inori esan. Ondo da, baina lapurtutakoaren zati bat nahi dut ordainetan. Ba, komplikatu samarra hau bitan banatzeko. Hori da lapurtu duzen guztia? Bueno, niretzat balio handikoa da, ez dira asko geratzen. Zer da ba? Ara, falstaf ikusteko sarrera. Niri ere asko gustatzen zait opera. Banekien ikuskizun hau programatu zuela, bauk. Ez dago berdi bezalakorik. Eta ez daukazu joatok asmorik? Ez, urteak dira nezela joan operara. Emaztea hil zenetik. Alizia eta umeak ere ez dira oso zaleak. Eta ez daukat horrekin joan. Ba, orain daukazu aukera. Animatzen zara? Benetan, ez zaizu inporta? Alderantziz, bestela bakari joan behar nuen. Ados bat zaude, nik aterako dizut sarrera eta zuk kotxa eraman Bilbora.
Konforme? Primeran, sarrera atarako dizut. Bai. Genekien Maiterekin hain ondo moldatzen zinenik? Bai, oso jatorra da. Bai, hala da, bai. Opera gustatzen zaio gainera. Azkenean topatu duzu norbait. Bai. Eta berdiren Falstaff ikustera gonbidatu nahu. Asteburuan izango da. Zendo. Zera, joan egin behar dut. Agur. Kaixo, Alicia. Kaixo. Ze? Zerbaiten bila? Bai, Ikernek musika klasikoko zede bat erosi zuen, Euskal Honon dagoen. Zertuko duzu? Kamabila bat, mesedez. Jarentxe. Ni ondo zaude, ez? Bai. Paseotxo zoragarri bat eman dut. Bare zegoen itxasoa. Ez zuen antziozu, badakizu zerbait musika klasikoaz? Pixkat, baino askore ez. Ezagutzen duzu Falstaff, ditzen den opera bat. Ez dakit maitasun tragikoko historio bat izango da, seguru. Biztandak zu bentsat ez duzulo ezagutzen. Falstaff da, ez Falstaff. Batira hori, Falstaff. Shakespeareek idatzi zuen komedia baten oinarrituta dago. Berdik idatzi zuen azken opera dela uste dut. 80 bat urte edo izango zituen. Tira hori, pixkat baino gehiago jakitea da, ez? Ba, askore ez. Ja, teri. Mila esker. Ze, gaur ez diazu galdetu behar Germani buruz? Zer ba? Ez dakit, arraura egiten zait, egoten garen bakoitzean galdetzen diazu. Horrexegatik ba. Gehiago ez galdetzea erabaki dut. Bestela etengabe muturra sartzen ari naizela esango diazu eta... Ja. Alicia, dena ondo? Bai. Egia esan ez da ezer gertatu, baina... Batzutan ez zaituzte ulertzen gizonezkoak. Zergatik, ba? German. Maiterekin, gure lagun batekin oso ondo moldatzen da. Elkarrekin joango dira Falstaff ikustera. Orain ulertzen dutena. Eta? German eta zu ondo moldatzen zarete, ez? Bueno, azken aldian ez oso ondo. Zergatik ez, ba? Non dago zuen konplizidadea? Zaila. Gauza batzuk gertatu dira. Ze gauza? Gauzak. Ja, ez diazu gehiago kontatu, ondo. Ez dut historio osoa ezagutzen. Baina, Germanek eta zuk, maitasun handia eraiki duzu elkarrekin. Tartean nahia. Eta ez dezala txorakeria batek ondatu zuen familia. Egunon, Kandido. Kaixo, Aitor? Artxibadore batzuk erostera atera naiz. Oso no. Eskatu diazun txostena mahai gainean utzi dizut. Ba, eskerrik asko. Emango die begiratu bat. Eta bildeiko txostenak, guendik ez daude beteta. Lukasi laguntzeko eskatu nahi nion, baina ez dut ikusi. Marritzekoa? Goizean goizatera da etxetik? Ba, ez da bulegora igo. Eta atzo sanion. Bueno, atxurikoa eta gero Euskal Honondoen burua. Zer esan nahi duzu? Duzu hitz egin Imanuelekin? Ez, zer gertatu da ba. Ez dakit nik esan beharko nizuken. Agian Lukasek bera kontatu beharko nizuke hori. Eta hor, ez zaitut konpromisoan jarri nahi, baina jakitea gustatuko litzaiake. Aurrekoan Imanuelek atxuritik bota zuen Lukas. Edanda zegoen eta bezero bat zerikatu zuen onbait. Eta kontua ez da hor bukatzen. Zeba? Imanoli autoko gurpila zulatu dizkiote. Eta jendeak Lukas izan dela uste du. Falta zana. Bueno, zurrumurro baina ez dira, eta badakizu, horrelakoetan honena kasurik ez egitea. Lukas odol beroa da, baina tontua ez. Eta badaki horrelako zerbaitek mina handia egingo liokela. Ba ez pentsa, batzutan ez du ikusten bere amargoa baina urrutiago. Eskerrik asko informazioagatik, Aitor.
Ez horregatik. Eta lasai, Lukasek ez du jakin gozuk esan diazula. Jakinen engainan zondela pentsatzen nuen. Ez, nekin ezer. Tira, bulegora noa, durantxarte. Bai, agur. Lan hau gustatzen zaizu? Tira, ez da nire ametsetako lanbidea, baina ezin naiz kexatu. Zurea interesgarriagoa izango da, ezta? Ez. Desberdina. Ai, Ze? ogia eta egunkaria erostea zuzait. Lasai. Neu joango naiz. Eskertuko nizuke, orain ezin dut taberna bakarrik utzi. Bere gasin nator. Begira, Jona hemen dago, ez duzu joan beharrik. Kaixo. Kaixo? Jona, joango zara mesedez ogia eta egunkaria erostera? Joder. Lasai. Neu joango naiz. Bere gasin nator. Eska, zitzaizun ezer kostatzen? Aitonari ere ez? Azkarra zizarete aitona deitzen. Aspaldian gertatu zaigun gauza honena da. Gozatu dezagun behin goz, jode. Zer gertatzen zaizu, zerratik zaude horrela? Guztiagatik. Atzo, Unairen hilobia bisitatzera joan nintzen. Itzei nahi duzu horretaz? Ez. Joana, mesedez, ezin duzu mina gorde begira bestela zer gertatu zitzaizun aurrekoan. Kartzelara ere joan nintzen, Ibonen gana. Zerratik joan zinen? Begietara begiratu nahi nion. Ez duzu lertzen. Guztiari zentzua bilatzen saiatzen naiz, baina ezin dut. Joana, etzera kartzelara gehiago itzuliko. Hitz emaidazu, mesedez. Egunon, Maite. Egunon. Fax bat iritsi da Irango kontsuladutik. Eskerrak ematen dizkizute, ana deitxoa izatagatik. Zinikoak. Erantzutea nahi duzu? Ez, oraingoz ez. Zerbait behar duzu? Ez, zalantza badaukat. Aurrekoan, kanpoan egon nintzenean, ikusi zenuen norben nire bulegoan sartzen. Ez. Bakit ez zezula gustatzen eta ez diot inori usten. Oso garrantzizkoa ez bada bintzat. Ba norbait, sartu zen. Seguru zaude? Bai, agian zeu zan zinen? Ez. Ez gaizki hartu, ez dakit, agian kasualitatez sartu eta ez zara gogoratzen. Ez, egin nintzen sartu. Maite, zu gustora zaude nirekin lanean, ezta? Jakina. Eta izugarri eskertzen dizut nigan jarri zenuen konfiantza. Badakit, baina arraro da, ezta? Zer egiten du hemen zu bezalako emakume argi batek? Zuzenbidea ikasi zenun? Bai. Konfiantza handiagoa izan beharko zenuke nigan. Ez dizut ulertzen. Seguro ez didazula zer eskutatzen? Ez, benetan. Ni nintzen sartu. Bueno. Zer, Maite? Orain gogoratu naiz, baina agian ez du garantzirik. Zer da? Lehengoan Leo topatu nuen zure bulegoan. Boligrafoa ahaztu omen zitzaion. Lanera, jan behar dut. Ui, barkatu. Ea, hemen zerbait daukada. Eta Leonor? Milenaren enkargu bat egitea atera da. Eskerrik asko. Eta ia aurrengoan etzaizuna azten horrelako detailerik. Bai, barkatu. Naroa ez ditxu? Jangelara joan da. Eta, zuze, lanpetuta zabiltza. Bueno, laster iritsiko da baradero kordezkaritza. Ai, birgenzita. Iluntzan iritsiko zirela uste nuen? Bueno, zenidete arratsaldean da eta gero gauean festa. Ai, eskerrak zuzaitudan. Bestela esto se me va de las manos, pero seguro, ¿ah? Hauek izango dira. No me lo puedo creer. ¡No me lo puedo creer! Bakatu, natu egin zara. No!
Roberto. Leonor naiz, Leonosita bizikletan eramaten zintudan eskolara. No puede ser. Leonosita. ¡Leonosita! Vaya, vaya. Menudo sorpresón. Tremendo sorpresón, qué alegría. Nebuzum. Ay, ongi etorri denok, ongi etorri. Está requete guapa. Ay, tú sí que estás requete guapo, salamero. ¿Estás, Nolatan, hemen? Alderdiko komitean nago baraderun. ¿Pero qué tú dices? Zure politika ez zitzaizun gustatzen. Baina badakizu, lo tiempo cambian. Ya, yo te digo, Naroa, begira, hau Roberto da nire umetako lagun bat, Naroa, hemengo beste zuzendaria. Encantado. Berdin, bai. ¡Ay, qué bueno! Bueno, Leonosita era una descarada. Ay, no, tú me llames Leonosita, autoridade guztiak kenduko diazut. Eta, zer moduz dena Kuban? Bueno, no me quejo. Eta, zure maztea? Se terminó. Ay, lo siento. Eta zuzen modu. Bueno, aizu, kontatuko dizut gero dena lasaiago, ¿ok? Orain jarraitu Naroari. Ok, gero arte. Ay, me alegro muchísimo, Chao. Vaya. Ondo ikusi dut bileren. Irea izan duk erabakia. Eta ere hori baztertuta, ondo egin duk. Egia den. Bai, Kandido. Barkua konpontzen ateratako arrantzarik eza estaltzeko erabiliko diagu. Eta moldatuko gaituk. Ez zaigun komeni ere batean sartzea. Eta baztertuta sendotasuna erakutsiko diagu bezeroen aurrean. Oso pozik nagon irelanarekin gar. Ontziolan gehien implikatzen den langilea, izorentxe. Gusatu egiten zaidak. Biztan zagon. Eta gauza bat atotuko dinat. Kartzelatik irten beritan, kezkatuta nengonan langileek nola hartuko indutenan. Eta lortu duen berriz ere danon errespetua. Ala zirudik. Dena den kontu zibili berdiago. Beste horrekin gabiltzala jakiten badite. Bazakinat, baina tira, ikerketa horrela zuen. Eta lastera harrapatuko egiten burua. Egia den. Apa? Kaixo. Kaixo, Lukas. Bueno, ni banoak, garte. Aio. Bueno, azkenan ondo atera da bilera. Hala ematen du, bai. Jendea ordure zebilen, baina denak lasaitu dituzu. Bueno, soa, benarte. Zaude, Lukas. Zer? Badekit zer getatu zaizun Imanorekin. Nork esan dizu? Horrek ez du importa. Imanol izan da? Bale, osaba, istilua izan genuen atxorin. Eta damututa nago. Baina nik enizkion gurpilak zulatu. Zein egiten dizut. Ze, ez diazu sinisten? Nik ez dut hori esan. Baina, Lukas, horrengoan onde pentsatu gatzak egin arretik. Eta kontu zibili, azkenean gaizki bukatuko duzu. Eta atzian esan Imanorek. Kaixo, Maite. Kaixo. Zer moduzu da letxean? Ondo, betiko martxan. Zerbait hartu nahi duzu? Ez, etzan egin nahi dut pizkatean, Eduarte. Maite, zaude. Ardo berri bat probatu behar dut eta ez dut bakarrik edan nahi. Axoraz bazizu horrela zure iritzia emango diazu, Bueno, ba, naiz oso aditua ardo kontutan. Berdin dio, zuk probatu eta, Ondo da. Enekien opera inbeste gustatzen zitzaizunik? Ba, bai, umetatik. Alicia Germanekin geratzeak molestatu bazaitu. Lasai, ez da hori. Bueno, etortu behar dizut hasieran pixkat jeloskor jarri naizela, baina ez daukat horretarako arrazoirik. Gainera Germanek urteak daramatza operara joan gabe. Bai, komentatu dit. Bueno, eta Shakespearen komedia baten oinarritua badago, ondo egongo da, ez? Ezagutzen duzu Falstaff? Bueno, gainetik. Badakizu Berdiren azken opera izan zela? Bai. Eta, probatu. Bueno, nire gustatzen zait, baina egia esan ez dakit ardo bat eta bestea bereizten. Bueno, Maite, gauzak bereizten jakin behar da. Ardo bakoitzak dauzka bere ezaugarriak. Alicia, Germanek zu maite zaitu. Badakit. Horregatik itzuli naiz bere etxera. Bai, posten naiz. Bai, ni bere bai. Baina berak ez dizu ezer esan? Hain lagunak zareten ez? Ba ez. Baina oso pozik ikusi dut. Orain ulertzen dut arrazoia. Ja. Barkatu.
Ba, Engeru. Zurekin hitz egin nahi nuen. Esan? Ganketxa sartzen ikusi zaitut eta zain gelditu naiz. Zerbait gertatzen da? Bai. Badakit, zuk erosizten idala motorra nire urte betetze egunean. Uste dut, nire eta zarela. Ba... ez nahi zure eta. Ezakit zergatik ukatzen duzun? Nik ere ez dut ulertzen nola iritsi zaren ondorio horretara. Jode, ausartago bazinela uste nuen. Noski, hainbeste urtean gordeta gero, normala guain aitortzeko bi potro ez izatea, ez? Eskerrak ez du baina so genetan zure koldarkeria. Sentitzen dut, Aitor, baina nahastuta zaude. Enaiz ni bila zabiltzan pertsona. Zure amarekin hitz egin beharko zenuke honi buruz. Joder. Kaixo. Kaixo. Tori. Oi, que detalle. Eskerrak ez duzun txako leinakarri, kontrako estarrira joaten zen. Itxaso. Aizu, seguro ez dagoela inor, ez da? Bai, bakarri gaude. Elkarrekin biziko baina bezala. Ez duzu ezer usaintzen? Marraia? Bai, lupia dago labean. Zure arrainik gustukoena, ez da? Bai. Aurrena, aperitiboa. Baina, itxaso, ez zenuen egin beste lan hartu behar. Nola zet? Zuretzat ononena nahi dut. Ze, zer daten zaizu? Jo, ez duzu lanera itzuli behar, ez da? Ez da hori. Orduan zer? Leo lo sabe, no? Baki hona sentozela. Beno, kontua da... zenbat denbora dara marraia labean. Ba, lasai, orain dit pixkat falta da. Joi, Franquito, egarria zen eukan? Beste tragoan nahi? Ez, eskerrik asko. Beno bai, bota pixkat. Ez, itxaso utzi. Franquito, lasai, ez dira torriko. Bueno, eta zer? Zela moldatzen zara pixukirekin. Ba, ondo, baina zoriontsugoa izango naiz zurekin bakarrik. Baina, itxaso, seguru beraiegaz askoz be hobeto pasatuko duzula. Bueno, esan tontakeriarik. Itxaso, hemen hobeto zaude, zeure adineko jenteagaz, gaztetxoekin. Bueno, oso majoak dira, baina nik zu behar zaitut. Ai, arraina, bilanoa. Itxasoa, zein duzu berba? Bihar. Esango diot, apurtu nahi dudala. Frakasar. Holan ez duzu eze konponduko. Badakit nekane, baina ezin dut. Kontua urrutik joaten ari eta izuritzen. Lasai, Pilar Laister joango da. Bai, horixe bere esan zen joan den astean da begira gain den ondagoen. Ezkenean hemen geratuko da bizitzen. Ez. Hori bai ezetz. Barkatu nekane. Bueno, tira. Nola zen, zure lehen guzina naiz, baina aitaren edo amaren aldetik. Aitaren aldetik. Osaba Julienen alabazara. Eaztuen galdera gehiagi egiten. Kaixo, Andone? Arratsaldean? Bai, bueno, hotelean ez dago inoiz momentu honik, baina joango naiz bai. Gero arte. Ze behar zuen? Komisariara joateko eskatu dit. Galdera batzuk egin nahi dizkindedari buruz. Egia esan, bai. Oso arraroa da holan bapatean desagertzea. Bai, nik ere ez dut ulertzen. Lagun gehiagori zeukan, arralden edo inguruetan. Ba, ez dakit, baina agian nonbait ezkutatuko zen. Baina zuri eze besan barik, ez dakit, oso arraroa da. Izango du azalpenen bat. Zitzaion eze begertatuko, ez da? Ba, ez dut uste nekane, baina ez dut horren beste ezagutzen ere. Ba, nik baietz uste nuen. Nekane, galderak ando nik egin behar dizkit, ez? Uste nuen estudentzian zeundela. Errazi duzu.
Ara, behitu, ointxe bertan zabaldu dugu ardo botila. Kopatxu bat? Oi, negan ez zoragarri zara. Horixe behar du nik zikusiko dago bat estarrizata. Ara. Eskerrik asko. Naroa, bikote politia egiten dute, ezta? Oso. Ta, zu baduzu bikoterik? Ba, ez. Ai, neska polita izan da, seguru atzetin eskapilo badaukazu zela. Lasai brometan abi, neska? Gaur egun entzuten diren gauzakin. Pentsa, nire lagun baten alaba lesbiana da, eta ni nire honek esan behar izan nion. Ni segituan konturatzen naiz gauza horrekin, Zer duzume? A ber. Zelan konturatu zinean ba? Mutilaguna zuen, baina ni bere ala antza emanean anetzegoela pasioarik. Haien mozue fuste bakoa ziren. Ikusten, hori bai, kategoriko mozuan. Hala, txintxin. Bai. Ana, txintxin. Oso goxoa zegoet, nena. Benetan, ez zegoen Leo samarra? Ez, itxaso, puntuan. Bueno, ba hori, irakasle ona izan dudalako izango da. Ikusiko duzu elkarrekin biziten jartzen garenean. Ah, por cierto, zer moduz dibortzearena? Bueno, gauza horiek mantxo joaten dira, badakizu. Bai, ya te digo. Baina igual hobe horrela. Azkar joatea ez da izaten, ona? Beira, bestela guri. Zesan nahi duzu. Itxaso, ez dakit batzutan azkargi guazela iruditzen zait. Ba, niri ez. Ta eziatzenago zurekin bizitzen jartzeko. Ah! Zer, minean? Ba, baterako zait. Badukezu lixio apur bat, ona izaten da. Nik badut beste sendagai bat. Beno, itxaso ni banoa. Baina flakito, Itxaso, berandu da, hituko dizut, bale? Beno, tximista, agur. Bai, agur, bai. Agur. Bien. Beraz, koldo dun ire maitale sekretua. Ire aita, izan ziteken eta. Bueno, katxondo gutxiago, oite? Batzutan itxaso, batzutan pentsatu gabe egiten ditun gauzak. Ik badakin non sartua izen. Bai, badakit zaila dela. Baina el amor puede con todo. Gainera, zu zergatik etorri zaren goiz. Telefono aztu zaidan. Eta eskerrak, Bestela zea showa galduko ninen. Eskerrak. Bueno, isildu zaitez. Koldotan ni maite minduta gaude. Eta elkarrekin biziko gara. Eta ulertzen ez baduzu hori zure arazoa da. Kaixo, Igone. Kaixo. Alicia? Zukaldean dago. Eskerrik asko. Kaixo, Alicia. Kaixo, Kandido. Minutu bat bai? Jakina, zer da? Zemuz Germanekin. Tira, zeba. Zer kontatu zenion borroan gertatu zitzegunaz? Ez errez. Kezkatzekorik ez, bintzat? Seguru? Tira, esan nion aspaldiko partez, inoiz baino hurbilago egon ginela eta lasai hitz egin genuela, besterik ez? Zerbait gertatu da? Ba, galtu Germani. Zeba. Barruaino sartu nuen hankatzo. Muxoarena kontatu nian. Zuona etorri zana arpegiratu zidan, da bazekiera pentsatu nuen. Bueno, lasai. Nik ere nuen oso garbi jokatu, baina nuen pentsatzen hainbesteko minik emango zionik. Gogorra izan zen ez da bai da? Bueno, aukerrena alde bat saldu eta dena entzuzu bera. Sentitzen dut. Ezin dugu holan jarraitu txuz. Baina Leister joango da, ama. Leister, ez da gibanik, martxo hontan, nik gero eta gustora hau ikusten dut. Alaxe dago, bai. Aizuta, estrategia saldatuta beragaz sakar portatzen manaz? Eta pentsatu ere lore, ez da ideia ona. Zure ama be, jo, Ze? Lagunaren alaba lesbiana zela igerri bai, baina gero, semearen lumatzarrari usain ipez. Hori oso aktore hona naitzelako ara bestia. Bai. Seguru zaude ez dakiela? Igual berriten ibiliko da gure kontura, Ez dut uste. Imaginatu, bapatean esaten izula, ai seme,
Bakit hauek bia lesbiana dizela eta zu maritxua. Borduan ni bihotzak ekemando aziplo lurrera. Ai, Naroa gaixoa, haze galdeketa indion amak. Bueno, etzekin non sartu. Eta musu mandizudanean, ama zegoela konduan, ze bestela derra manguzian astindua. Naroak ez du olangorin merezi, Baina musu ondo onda, Nire gustatu zait? Aizu, zu ezinen ba gehi konbentzitua. Jakina lorez uste duzu ba. Baina musu mandizudanean, Julian jantzi neukan buruan. Ze? Julian jantzini, bueno, favores, Nire pena ematen din Naroak. Zergatik ez diozu sorpresa bat ematen? Ze sorpresa? Ez dakizoaz gauean hotelera eta gero zu estrutu zen bat. Ama ez da enteratuko seko egiten du lota. Ez dakit. Igual ez da txarto pentsauta. Pillina! Nahi baduzu hitz egingo dut nik Leorekin? Ez dut zeutan. Asko sentitzen dut gertatutakoa. Honen hau padizuet badakizu. Eskerrik asko. Harremana serio doala ematen du, ez? Bueno, momentuz gustora gaude. Baina ez daukagu aurrerako planik. Zuk ere zoriontsu izatea, merezi duzu. Germanin ondoan badari. Eskerrik asko. Bazkaldu duzu? Ba ez. Horrentxe jarriko dizut. Zer nahiago duzu, sukaldean ala hemen? Ba igual sukaldean. Osan da, guazen. Elkarrekin daude berriro? Ba, nik dakidala ez, baina ez dakize pentsatu. Gerne. Kaixo naia, ze eskolara? Bai. Oso guapa zaude. Zuere bai. Ikerren sekretua dagokat. Abai, zein? Zuen etxean, bizi nahi dut. Lotan gelditu nintzenean oso ongi pasatu nuen. Bai, nik ere bai. Eta gainera horrela arropa aukeratzen lagunduko didazu. Aitak ez dauka oso gustuana. Baina ondo pentsatu behar duzu, bale? Ezin zara aurrera eta atzera ibili. Zergatik ez? Ba, amari eta aitari minen baten diezulako. Lukas! Ze behar duk? Lasai, bake giroan atorrek. Ja, benetan. Atxurikoari buruz hitz egin enean. Imanol pasa egin zuen kalera botata. Ez zuen hain besterako izan. Zertara zatorrek hori orain. Era, pentsatzen aritu nahuk eta azken aldian ezkaituk idekin ongi portatu. Abai? Harrigarria duk ikola atzera egitea. Azkenekoan etitzainan asko importa. Bai, arrazio duk. Jeloskorren nengoan ikerneren gatik. Normala duk, ez? Ez daukan motiborik, Aitor. Hori uste diat. Bai, egia. Eta eskerrik asko esateagatik. Oainik gerretani oso gustora gaudek elkarrekin. Eta bazakiat asko maite nagoela. Tonto utzi izanok ire errezelotan ibiltzeagatik. Eta beste goza bat ere egia duk. Arraldera etorri nintzenean, bakarri nengoan. Eta izan nintzen ere lehenengo laguna. Beti ongo nauk irekin zorretan. Bueno, egindakoa egina zagok. Bai, baina ez diat irekin beti muturtuta egon nahi. Gauza asko pasa dituk, Lukas. Agian orain berandu duk lagunak izateko. Baina eukatu dezagun gutxienez gizalegez. Tira, nire aldetik ez zagok arazorik. Goztenak. Barkatu, berandutu egin zen. Kaixo, nasai. Ze Lukasekin izketan ari zinen? Bai, bakit zuretzat garrantzitsua dela eta hurbiltzen alegindu naiz. Eta zer esan dizu? Gauza hondirik ez. Horrango batean saiatuko naiz berriz. Baina ez dagoet denbora askorik. Geratuko gara gero atxurin? Bainigatik primeran. Hor nire aita. Bano orduan, ze enkargo bat egitera bidali nago eta zurekin ikusten banau. Venga, agur. Aita,
Kaixo, Ikerne. Presaka zabiltza? Bueno, Zurekin hitz egin nahi dut. zona? Koldo, deitu nahi duzunean, okei? Maite zaitu dut. Kaixo. Kaixo. Ze? Zer moduz junda bazkaria? Bueno, tximista gertu arte ondo. Tximista gertu da? Bai, ja tu sabes, behar estenean asaltzen da bete. Musuk harrapo gaitu, imaginate. Eta Koldo? Ba, etzekin onsartu. Korrik alde egin du, eta orain deikari naiz, baina ez dit erantzuten. Aizu itxaso. Ta harreman aurrera badoa, zergatik ematen dio hainbeste lotxa. Maskaltzera torri da, ez? Bueno, bai, egia da. Aizu, egia da gaur festa dagoela hotelean? Bai, baraderok egin duen mobido horrengatik. Eta noiztik egiten dugu kale zuketanik horrelako festa batean? Benetan ari zara? Ba, noski. Aizu, hainbeste sufrimenduta gero merezi dugu dibertsio bizkat. Ba, bai. Gainera leoan txeongo da. Ea behin gozpozik ikusten hauen. Ta ze jantziko dugu? Ba, ez dakit, baina guapa jongo gara, ez da? Nabarmendu egin behar dugu. Ba, noski. Festako erreginak izango gara. Pues claro. Ah, eta salsa pixkat erakutsi beharko didazu, badakizu. Kubatarroiekin dantza egiteko. Buf, seguru agurez betea ongo dela. Ta hoiek, bueno, gerria mugitzerekin nahikoa daukate. Bueno, baina zergatik ez dugu arropa sexy erosten? Gustatzen zait ideia hori. Venga, ba, martxando. Aspaldiko partez, hobeto zaude amarekin, ez? Bai, alare ez da garai bateko harremanura. Bueno, baina hobeto zaudete. Ez gara kexetuko. Eta hurbiltze horrek zerbait gehiago esan nahi du? Ikerne, ze jakin nahi duzu? Ba, ez dakit. Lehengo erlazioa berreskuratu nahian zabiltzate? Ez. Zura matan erartean ez dago zer, bikote bezala. Ondo moldatzen saiatzen gara zuen gatik bat izan. Zergatik gatetzen dira zuri, ba? Ba, lehen besarkatuta ikusi zaituztet, eta amak eta osabak lo banatuta egiten dutenez. Nik ez daukaz zer ikuserik horrekin. Eta lehorekin jarraitzen duzu? Zer dago galdeketa bat? Nik ez dut hainbeste galtzen zure harremani buruz. Nola ez ez? Baina ez da gauza bera, ni zure aita naiz. Ba, sentitzen dut, ez zintuan molestatu nahi. Lasai, Ikerne. Asko gustatzen zaiz zurekin hitz egitea. Lehorekin nabil, bai. Eta zuen amarena aspaldiko kontua da. Betiko bukatu zen. Pena ematen dit. Baina, pioko beto bat zaudete. Barain niri dagokit galderak egitea. Ez da pentsatu ere. Hala, ez. Oso horrexi izango da. Ze jakin nahi duzu. Gustora zaude amarekin bizitzen? Bai. Baina ez pentsa begi bistatik alduko nautzunik. Enuke hori nahi. Munduko aitarik onena. Bai, nor da? Nira ez tximista. Naroa. Bai, aurrera, Kaixo. Naroa. Epa, kaixo. Komisariatik nator. Andonik deitu dit. Laguntzeko modurik banuen jakin nahi zuen. Eta? Ez dut uste zer nabaritu didanik. Bueno, banire ere, laizter eituko zidaten orduan. Bai, baliteke. Ze dirudienez presio egiten ari zai irango kontsulatu. Ja. Eta, den hartu duzu? Bai, beharrezko guztia bai behintzat. Eixo! Bera kabeza. Ba, kartera. Naroa, zer egiten duzu hemen? Zea, kezkatuta zagon. Neragatik. Gurekin harremanetan jarri den jakin nahi zinan, eta... Ba, guk ez dugu deiri jaso, bueno, nik bintzetez, zu, tximista? Ez, esan zionat. En fin, zuen laguna da eta normala da kezkatuta agotea. Baina etzen galduko, oso neskarria da. Itxaso, ikez alduntzea taberna iriki behar. Bai, zeietan. Baina lehenengo erosketa batzuk egitea noa Joanarekin. Hotelean festa dago eta jatu zabe. Bai, zatozte. Ongitorriak izango zarete. Bai, noski, enuke zerratik galduko. Bueno, ba, egongo gara. Txau. Eta iriki garaiz taberna. Bai. Itxaso eta Joanak ez dut zer sumatu, ezta? Ez dinatu uste.
Eta gainera itxasok azken aldian beste zerbait din buruan. Ja, su flakito, ezta? Ui, badakin? Tximista, zutan ni azken aldian saltxa guztien erdian gaude. Bai, uixe, bai. Erdian. Apa, itxaso? Eragardo bat, favorez? Enseguida. Apa, Lukas? Ze, sartu nahi duk? Ondo konbidatzea haut. Niri gaur zagertatzen zaik. Eta zerrez? Baina, lehen ere esan diat, bakak egin editiat idekin. Venga, zartuko duk. Garagardo bat. Txaso, beste garagardo bat Lukasentzat. Ja, zer moduz lanean? Ik ze uste duk. Horren nire bizitza kontatuko dia dela? Ez gaituk lagunak gogoratzen. Baina hitz egin zakeagu, ez? Lukas, rollo txarrak utzi nahi ditiat, esan diat. Era, ikerrenengatik egiten diat. Batez ere. Beragatik bazkaltzea gonbidatu behar baut ere, gonbidatu egingo haut. Bale. Konbentzitu egin dago. Gainera, etziat ez etzik esaten gonbidapenei. Eta? Txuri pixkat? Nartuko duk, ez? Ke ba, paso. I farropari ez ez esaten? Zindiar sinetxi? Ona duk, Polizitxakora urruntzen denean, pasako diat. Lukas, mi amol, miltegira noa. Zein dukau pixkatean? Bai, jakin, hola zai. Jode. Hori duk, hori, azkar aldentzea. To. No, nahi ez da duk, lasai. Subeten ospatzeko eskaini diat, besterik ez? Konforme, ospatuko diagu. Naik aurrena. Bale, baduk txartelik marra egiteko? Bai, jakina. Eta ik bileterik? Bai. Bueno, komunera restutzeko diat. Ondo zauk. Oin estelentzian nago eta bakit arriskatzen zabizela nire informazioa emoten. Lasai, ulertzen dut nedagatik arduratuta egotea. Ta, zer dakizue? Ondino ezer gitxi. Bere bilaga diltza. Patrulla mordoa dago, inguruak begiratzen. Ez dut uste urrun egongo danik. Ez dauka bitarteko ongirik. Bueno, hori ez dakigu. Galdeketa egin diot naroari. Normala, neuk begingo nion. Bere pixukidekin da egin dut berba. Ta, zer dakite? Ez esan didate, ez dakitela nora joan den. Ta, zuk baduzu susmorik? Ba, ez dakit zer esan. Neska horren egoera oso komplikatua da. Ja. Ganera, bere familiak jaso dituen mehatxuen barri izan dut eta ez dakit. Ze zangura didazu? Bueno, zeupe ondotxoa dakizu batzutan holango kontua zelan amaitzen diren. Okerrenean ipinteko, esaten zabiltza? Ba oso gogorra da, baina hilda egon daiteke. Edo bahituta, batematek harrapatu badu? Bai, eta horrexegatik gabiltza, bere bila, baina ez dakit, egia esan ez dakit. Ezin dugu itxaropena galdu. Ez, hori argi dago, hori sekula ez. Zer, dana ondo? Bai, aurrera. Gara duzu? Bai. Ez zagian nahiko izango den, baina bai. Tximista? Ene da! Zer moduzago? Ondo. Ez un oso toki erosoa. Ezkezkatu horregatik. Eta fresko egiten dit, Bero bai bat beharko du. Eta kotxei hori, erosoa dun? Bai, dena ondo dago. Eman ezkerak le hori, txakolindegia usteagatik. Eman gadizkiat.
Sekula ezingo dizuet behar bezala eskertu. Maite hau, eta horregatik lagunduen edinagune da. Baina ez zaituzte arriskuan jarri nahi. Dana ondo aterako dun. Ez dun Iranera itzuli behar izango, ikusiko dun. Bueno, bakarrik utziko zaituztet. Agur eta mila esker, Naroa. Zer moduz Joana eta Itxaso? Kezkatuta. Batez ere Joana. Itxaso esaten din, eurek abuz joan naizela. Asko akordatzen naiz beraiekin. Tori. Musika entzun da, harinago pasatuko zain denbora. Hala ere, libre dudan bakoitzan etorreko non hiri bisita egitera. Eskerrik asko. Laister libratuko aiz ezkontzako konpromisotik. Ikusiko duen. Jodei, ze kristo eman dira. Sekulako pelotazoa zaukat. Sandiat, kristo materiala duk. Bai, fijo. Da, nork emandik? Hori etzi batu den hori kontatzen. Jodei, niri ere ez? Nire laguna izan nahi ben, ez? Hombre, Estetxo, zorriona. Kaixo. Apa, Estetxo. Zer zabiltzate? Zerbait ospatzen? Ez da bezarro ospatu beharrik, parrandan ibiltzeko. Zartu nahi duzu. Ez ditzu, etorria digurekin parrandan. Aitor neskau, kristona dut. Hala izango du bai, baina nik alde egin behar diat. Amarekin geratu nauk. Nahi, geratu adi pizkatean. Zautzen duk nire ama. Berandutzen manauk, aserretu egingo zaidak. Beti amaren gonape. Ba, bitu, nik asko ikasi eta amaren ondoan, Bueno, Txaso, atera beste zerbeza bat Lukasi, eta Estitxori nahi duena. Bueno, ondo pasa. Agur, Aitor. Agur, jo guztia. Gara bardo bat, Itxaso. Bai. Gogo handia noen zurekin egoteko. Bai. Kaixo, Itxaso. Aitor ikusi duzu? Orentxe joan da. Zer naiteke? Txeko lanak egiten ari naiz. Laguntza nahi? Ia ukatu dut. Oso ondo. Ba, beian itxengo izut. Afaltzeko ordua da. Itxoin. Zer da? Zer gertatzen da maitia? Desean beldurrik gabe? Amarekin bizi nahi dut. Bueno. Ba, hori bada nahi duzuna, aurrera. Ez zara zerretu? Ez, maitia. Oso ondo iruditzen zait. Baina egunero etorriko naiz etxeko lanak egitera. Horrela lagundu egingo didazu. Egunero? Bai. Hoxe lagunduko dizuala. Naia, entzun, egiten duzuna egiten duzula, beti egongo nahi zulanduan. Ezaztu, ados? Asko maite zaitu bihotza. Nik gehiago. Ez. Ja, erakutsi etxeko lan horiek. Eta ez aztu hilaldira joan behar dugula, Jakina, Solomo bokatarraldo jatera. Eta goazenekak ikustera. Bueno, a ver, gaur, Baradero eta Arraldean aitu egin dira, beraz, propongo un brindis. Gaur hasi den harreman hau luzarorako izan dadila. Topa! ¡Cha! Y ahora, chicos, todos, bueno, a gozar. ¿Zer? ¿Zer moduz dena? Encantado, estupendo. Encantado, me alegro. Ai. Zer, gaizkero hendik Itxasorekin. Ba, bai. Da? Non bizi da? Joanaren etxean.
Aizu zer? Hotelan zaude lotan. Bai. Zer, Nekanerekin arazoak? Ez, baina Txusen ama etorri da etxera eta Nekane beren eskalagunaren egiten ari da. Komo? A ber, ez dute zer ulertzen? Ba, Txusen amak ez omen daki bere seme homoseksuala dira. Mami, que fuerte, no? Baina, bueno, pare bat eguneko gauz izango da. Bazien da, Ta? Zu udaletxean? Bueno, hau gure artean, ha? Klaudiak merkataritzagune herri bat egiteko akordioa sinatu du. Bai? Bai, pero no te lo pierda, 3 proiektu zituen, ezta? Bagarestien aukeratu du. Eta lor sailak balio zutena baino merkego saldu ditu. Ja, udaletxetan gertatzen dira horrelakoak, bai. Bai, baina proiektu hau atzera botatzeko alegin guztiak egingo ditut. Leo, urrengo hauteskundeetan zu alkate. Sí, hombre, ya lo que me faltaba. Bueno, ez zangetio, no, bai? Beira, hau Roberto da. Bueno, muchachotea. Ni Jona. Encantado. Mimuzu. Emakume polita arralden ere, Sí, señor, por eso lo de hermanamiento. Roberto. Bai. Sí, vente un momentico, por favor. Ok, ahorita vengo. Bueno, ikusi duzu, ez? Kuba nola funtzionatzen dugu. Begira batekin, listo. Ea zerbait pegatzen zaizuen. Ba, bai. Zelan nago? Ui, fiu! Bueno. Vampiro banintz konskaiko nitzuke lepoan. Oi, ganora bako alakoa. Azkartzuaz dena den. Festa bukatu gabe ongo data. Ez da zure ama gaztopatu gura. Ostantzean azalpenak emon beharko dizkiot. Lasa izinemara joan da. Ez da oraindik etorriko. Eta, gogotxu zauden nararekin egoteko, Ba bai, ez dakizu zen bat. Oi, lore, ez dakidala. Sekretutxo asko kontatza dituzu lo zaudenean. Zitez lizu naiz. Oitia, nik ere premia dauka. Bueno, Gabon. Gabon. Hola, ze doktore. Basoazala. Bai, lagun bategaz geratu naz, afaltzeko. Eta zu, etzoazala. Ez, nizegoaz gatuko na, afaltzen, konpainexietzen. Ez dakizuzelako afai edera induten. Seguru, zu beti izan zara zukaldari aparta. Zegoandik ikasitxe? Nire bilotzeko azukreko eskorra da. Harin etorri zalan dabe. Bai, harina batara naiz oso pelikula txarra izan da. Ze zu gehiegi. Ze esan dotzut, urrengo neuk aukeratuko, Urrengoen 3 jungo gara. Da maikia? Bai, baina tira, oin banoa, berando baino lehen. Bueno, agur. Agur. Agur lastana. Da ondo pasa. Bai. Agur. Bueno, orain badakizu, Tienen que venir todos los años a visitarnos, Mobaten zain? Festa atsegina, Bai, muy animada. Baina, agian, nekatuta egongo zara, hainbeste jenderekin hitz egin beharra. Es lo que tiene vivir en Cuba. Gustura joango nintzatekeni. Ba, etorri. Aquí tiene un guía. Txa, baina dirua behar da horretarako. Bueno, ahorrar un poquito. Etxaba daukazu. Ondo legoke bai. Aizu, eta zuk ikusi duzu arraldeko ondortza? Oraindik, Ba, nahi baduzu orain joan gaitezke. Ahorita. Zergatik ez? Ok. Vamos. Vamos, señorita. Venga. Bai, momentu bat, itxasori abixatuko diot. Itxaso, Robertorekin noa bueltatxo bat ematera. Ez izan presarik etxera iristeko. Mi txika, ondo pasa eta eskeskatu. Nien bentxe gustura nabil. Bai, ba. Berandu itzuliko naiz, Agur. Txao. Vamos. Venga. Gabon. Ta hau? Heldu da gure momentua. Bueno, merezi izan du itxoitea. Itxoin apur bat. Nekane. Txusen ideia izan da, Zainera bestela. Bihotzez eskertu gura dizut beragaz izan duzun pazientzia. Ez da ezer. Munduko emakumerik zoragarriena zara. Bueno. Ixo, jarri eta ixo. Ikuskizuna astera doa. Itzali zure mugikorra.
Gabon, Aitor. Kaixo, ama. Ze, hotelean egon zara? Ez dizkik gustatzen horrelako festak. Tazu? Ez, niri ere etzaizkik gustatzen. Eta Leonorrek antolatuak badira gutxiago. Zer moduz doaz gauza kontziolan? Ezer berririk bai? Ez. Zeba? Ez, jakitearren. Ba, bukatu eta oira noa. Ez itzali ordenagailua. Zekorrea begiratu nahi dut. Tira, momentu bat izango da. Ez dizut ezer ezabatuko. Bale. Baina zuk utzi zurean iberdu danean. Utzi gabe ere hartzen duzu. Bai, eta goixo gai hartzen zara. Tira, hori ez da egia. Ez, que ba. Banoa, Gabon. Ondalo egin. Nahi. Ez, ongi esker. Zeinek ekarri izkizu bonboiak? Zeinek? Aitak, Estebanek. Kaixo, Teresa. Kaixo, dena ondo? Zer modu zago? Gero eta nastuago ikusten dut. Ez pentsa. Egunotan alaiago dago. Hon egin zion lehengo asteko bisitak. Askotan pentsatzen dugu ez direla konturatzen, baina bai. Beti posten dira bisita bat jasotzen dutenean. Jakina, baina nor etorri zen ba? Bereio, ba? Zure edade ingurukoa. Eta izena? Barkatu, lenguz asko gara eta badakizu. Sarrerako liburuan izango dugu. Hor bisita guztiak apuntatzen ditugu. Ikusi egin nahi dut liburu hori oraintxe bertan. Eskertuko nizuke. Importantea da niretzat. Ondo da, zatoz mesedez. Astelena zela uste dut. Hementxe dago, Iker Martínez. Nor? Zeuk ikusi. Iker Martínez. Nik ez dut inor ezagutzen izan horrekin. Nor da tiporin? Ez dakit, ez dago beste daturik. Nola zetz? Etzen nioten eskatu nortasun agiria? Normalean ez dugu hori egiten. Kamera hori martzen dago? Bai. Egun horretako grabaketa ikusi nahi dut. Oraintxe. Ezin dizut erakutsi. Nire ama da eta eskubidea izango dut, ezta? Zuzendariak ez digu usten. Zuen kontrako salaketa jar dezaket tipo horri baimenik gabe sartzen uzteagatik. Hauxe da. Esan dizut. Hau ezin da egin. Zuzendariak ez dezala jakin, eh? Lasai, gure artean geratuko da. Hauxe da gizona. Puta semea. Zuekin bizi nahi dut betiko. Taipa. Nahiaren erabakia izan da, nik ez dut presionatu. Zin egiten dizut. Nedak ez zuen bere herrira bueltatu nahi eta gordeta daukagu. Baina zure laguntza behar du. Naia gurekin bizitzera etorriko da. Albiste zoragarria da hori. Bai, badakit. Zer iruditu zaizu dokumentoa? Bistakoa denez, alkatea ez da fidatzekoa. Pozik egongo zara, ezta? Zure erruz joan da naia etxetik. Sinatu txostena. Hemen? Bai. Nola zoak droga kontuaren ikerketa? Batean piztu zaik interesa? Neuk ere atera egin nahi dira saltza honetatik. Merkataritza gunearen proiektua atzera botatzen baduzu, ez dizu salaketarik jarriko. Zerbait jakitea komeni zaizu. Naia nire alaba da.
Alferrik da ezkutatzea. Badakin eratzetik zabiltzatela, dena kontatzeko presnago.